Ba, Italia, esango nek ez zen aufan da, eta bueno, ba, gertu harrapaten da. Bai. Berez Paris, osea, berez hemen, baina bestela, ba, Bartzelona edo Madrila befatia. Ez bai, bizikera igual. Ba, Italia era bai, ja. Esango nek, hola, zamurra ez larriko saia, eta bueno. Ba, igual, alemana. Asi nahi zoin eta enabil esperientzia oso neukikian. Bastante zaila da bilinio, baina bueno. Berua eta euskitza. Paula Balcarcel oñatiarrak inin jogu itzordua eta horretarako Parisera joango gara. Arratzaldeon, Paula! Arratzaldeon! Zer moduz dana? Ondo, ondo, gustora. Mentxe klasetik uelta barri gantxe. Parisen egon da, esan leike zure txikitako amets bat beteten zabitzela? Bai, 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 literalki hori hori izango, esan bai, txikina zartutzaten burura eta... Zeratik, Paris? Hori, hasiera baten, ba, txikinean izanean, hola, bueno, tontokixa bat edo, etorri nintzen guraso egin, eta zanen, bueno, hemen biot nilean ebizitako zatin bat pasau edo, eta hori, nino kanbentzauta, ba, behando igual masterra edo ikera, baina bueno, guraso egin berba egin, zen ozta intazatik ez zoia azkarriria ikera. Ba, behitu, ba, aliko nintzen fan. Eta, mm-hmm. Oizu. Eta, ze harreman euk izan duzu oin arte Frantziak inadibidez? Ba, zero. Osa, berez, izan zen hori, ba, ba guraso egin bat horri Parisera, hola, ba. Bueno, hori eta ja, hau, hori dezidu nire benian Parisera tortia, definitiboki, oin jala bi urte, justo batxi batetik batxi birako gudan, torri nintzen nila bete pasaikera, ona. Ba, bueno, ez auketara puskat gehiago irisata. Eta, frantsesakin, hizkuntziakin? Ba, nik hori eskolanta ez dut inoiz euki aukeria frantsesak ikasteko. Orduan, ez dut, bori, ez dut inoiz jakin frantsesez, baina, bueno, ja, zartxaten egon buruan eta nahona eta hortian eta, ba, hori, esan egon bora ba, frantsesa ikasten aziko naiz. Eta hori, baina inoen kurso partikularretan eta. Aparte, oso irakasle honatu kautxaten baikia, eta orduan oso oso ondo ikasten egon. Bi urteetan, ba. Esan behar da, historia ikasketak egiten zabiltzela, zeatik, historia? Ba, bueno, osea, historian niri bai guztatu izan txat asko, baina gisa izan nire aukeratu nirean historia eneuen larriko seguro. Osea, hori atzenean zauz, batxi bin ez dakitzu zein, ez dakitzu ze ikasi, orduan zuiaz, ba, geixen konbentzikiotun era edo. Eta hori basartu nintzen ez da lantzazko kini historian, baina on jan, oiala bi urte, bueno, ez bi urte ez, urte eta hilabete, historia ikasten unixan eta esan neke, en plan, nire uste zautu gona inoela. Osa oso oso gustora nago eta oin historia aukeratu nirean baino asko bat igaixo guztain txat historia. Eta unibertsitatea bera, zelakoa da? Dau, desberdin jasun oso nabari bat, nire bintzat hori, neukan buruan unira faterakoan eta batzenia zudakotzula zure klasia. Egunero zauzela klase jente igualakin. Eta hemen, osea, ni klase bako bitza dakot jente desberdinekin. Orduan, hori, ez da ikarrarua, zehetzara jaiken, osea, ikustezu jente iguala, behin hastian. Orduan da, ez daki bai deskoloka honostan horrek, puskat, eta bueno, eta hortaz aparte, hori, ba, fakultade haundixa, jente asko, hori adibidez, nire fakultadeak hogeta lau pixo dako, zehuz nire, bueno, zaten nena joe. Eta, azte burutan, hotel baten zabeitz lanian, gainera? Hori naiz, kamareria, eta mutentu, armosuak eta brantxa, ikendu baita, zapatuta domeka. Aztien ziar, unibertsitatea, azte burutan hotelian lanian, ez dakit, zuretako denporarik hartzen duzun, edo? Ja, ba, ontsi bertan kursu ez irakin eta bastante agoiota nabil, osea, nabil, ez, osea, nabil larri disfruta egin bizitzia, baina, ez, baina bestela, ba, eske segun, osea, aztia ondo baldin badoia, eta azte buruan ez baldin maraukan zauta, ba, lanan ostia eta bai egote naiz hori lagunekin urten zehose hartzera edo, eta aztian zihar behar dutenean bai. Bona, bueno, hori, alda neinean bai, oza, ba hori, lagunekin urten ez hori zaten manere nire denpora libre. Eta, badakotzu, txoko guztoko horiek edo, irixian? Montmartre eta justo Paris iparraldean dauen zona bat, eta hor dago justo parketxo bat dana oso txikitsua, eta ozera, ez dakik, arraro izan dena, eta normalean Parisen baleku politiak eta bai egoten dira oso masifikauta. Eta justo dago parketxo bat, uste dutela, bueno, igual ez auketan dago jente asko, baina ne buruan turistak eta ez dira larri paten.
Eta hori, gustain jat asko ze beti oso oso lasai joten da bertan. Eta ez da gillo oso oso gustora hau deniz bertan. Turistak aipatu dituzu eta gehiago da gutxu, baina danok zauketan dugu Paris. Zeure begitatik, zelakoa da irixa? Zela definiuko zeke? Nire ikuspuntutik, bueno, hori, irixa zoragarrixa da. Osa, arte, museo, arkitektura aldetik, osa, niko zera jo, irixa da oso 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 politia eta dako mila gauza iteko. Baina hori, ez da gehi ezagunek ez daia, ze adibidez hemen, neguan, osea, euskisa ez da urteten, egunero lainotuta. Eta atzenean, klaro, horrek, ba, jentia be amarga oiken da, osea, jentia ez da uposik, atzenean zubetza uzposik, gero be transportia, ba, klaro, ba, unira fateko, nila isisa ordu beteko trajektu dakot metruan, eta atzenean, kozea jo dala hiri bat hori, ba, sartu zekena bukle baten zamor. Igaz, esan behar da, Euskal Etxian egosinela bizitzen, zelakoa da Pariseko Euskal Etxia edo ze aukera eskaintzen ditu? Nik ez dut nuen Euskal Etxia ze guztet badakola urtiak Euskal Etxiek, nik eneben, eneben ez auketan emengo Euskal Etxia. Baina hori dako justo zona bat dala ba, Euskaldunak Parisen integraiken lagunketako residentzia bat moguan. Eta hori sartzen ginen 30 pertsona inguru. Eta baina hori gehatu zike bakarrik urte bete, dalako Euskat Integrain ez lagunketako, eta hori, eta da merkia. Dala zehuzi, aiauerri zehuzenean, ba, kriston biharra dakotuna, ze, ba, zaia. Eta hortaz gain, hori dako residentzia zatixa, eta gero be, ba, festa mogukuak ikendia bertan, bai, aberri eguna, Nafarroan eguna, gero, abai, Euskara klasiak emuten dia baita, eta dantza eta korua baita. Orduan, bueno, osea, bada kompletotxo, bai, bai. Urte eta pasatxo zoiaz ja hor, ez dakit oinatira itzultzeko itxurari bakotzun, nahiko gertu zauzela esan leike? Ba, bai, aurrek urtean, isisa illa betian behin lortzen egin buelta ikia. Osea, tontolo, tontolo, isisa illa betero neukan oporrak edo puenten bat edo lako zehuz, ez hemen hori lau ez da zinotan, osea, dauz, udako porrak, udazkenekuak, negukoak eta udaberrikoak baita. Eta gero horri begeitu, aste santua eta nahi danak, orduan aurruko urtean egisa da egisa hilabetero edo bi hilabetero maksimo buelta egin etzala. Ze hori, osea, trena adibidez, ba, hori dakotzu endaiera trena direkto, eta bueno, gero endaiati Donosti eta Donosti jatxera. Baina egisa da urten ja, en plan, bada bilera zailtxo baiken, baina hori, osea, lanian tan abilelako baikia, orduan. Oñatitik, falta zatzu bisitak? Ba, aurrek urtean ez larrei, bueno, ez baina, etorri zian. Ez baina, etorri zan lagun bat, gero be nire ama etorri zan, nire aizpi etorri zan, orduan oso ondo. Eta jo, aurten ja noia hilabete hemen, ez gehixau, eta hori nire urte betetzi izan zen urriak 12. Eta nire familia etorri zan nire sorpresa bat emutera, orduan hori nire aita, ama eta aizpia. Eta, bueno, eta azaroan ja zehazta hiru lagunek badatu zela, orduan jo, Arrillo da, ze, bueno, holako gauzak hori ezaten dira, baina gero, jo, ba, klaro, ba, behiketia bidaia eta, ba, igual perezia bai emuten da. Baina, bueno, bai, osa, etorten dira. Oso ondo, Paula, ja, bukatzen goiaz, noiz arte geratuko zara Parisen? Ez dakik, osa, ez, momentuz ez da pentsaio den zeo, ze, osa, behintzat, karreria kau arte bai, onian abuela bigarren urtean, eta hemen hiru urte dira karreria, hori, osa, hemen ez dira lau urte, anmoguan, orduan hori, behintzat karreria bai akabokot, prinsipioz, bueno, prinsipioz ez karreria bai akabokot, eta gero, ba, ez dakik, osea, dakikena da, masterra gurotin, baina ez dakik, ba, igual Parisen gehatu, igual bioten, ba, zen, blan, Frantzia bestoten ez larri esauketan, ba, bere ez guztago etxaten, igual, ez dakik, Toulouse, Lyon, inguruan be, ez daten daue oso, oso, gustora goten dela, orduan, dakik. Baina, bueno, prinsipioz, hemen karreria eta masterra be, igual hemen. Baina, bueno, aldatu lekiela. Oso ondo, Paula, ba, eskerrik asko, guri atiak zabaltziatik, eta plazer bat, mila esker. Plazer bat, mila esker, zetik. Gero segi, gero arte. Agur.